Tolosako udala eta Tolosaldeko mankomunitatea hondakinen bilketa sistema berria gauzatzeko beharrezkoa den materiala herritarren artean banatzen ari da egunotan. Larunbatean 10:00 ordubietara Pablo Gorosabel eraikinean dagoen hondakinen bulegoan orain arteko materiala jaso ez dutenek berau eskuratzeko aukera izango dute. Bilketa sistema berria auzoz auzo jarriko da martxan. Astelenean hasiko da Amarotzen, San Estebanen, San Juan kalean, Zubero auzoan, Montezkoen 19. zenbakitik aurrera eta Olarrainen. Asteartean Izaskun eta San Blas auzoen artean dauden kaleetan ezarriko da sistema berria. Eta honela progresiboki azaroaren 6 arte. Udalak eskaratze guztietan jarretako bandoetan adierazi da atari bakoitzeko biztanleei sistema berria noiz ezarriko zaien. Edukiontziek izango duten behin betiko kokapena Tolosako udalaren webgunean dago, baita hondakinen informazio bulegoan ere. Udalak herritarrek izan ditzaketen zalantzak argitzeko birziklapen tailerrak egingo ditu azaroan.